termino politiko eta juridikoetan labek jarritako salaketari bide ematea eta honen arira ikerketa prozesu bat abian jartzea uste dugu badela e, garrantzitsua gizarte osoarekin konpartitzeko ikusten dugu hau ezinbestekoa den lehenengo urratsa dela Osasun gintza publikoa defendatzeko eta batez ere urteetan Nafarroan osasun bidean eksklusibitatetarekin lotuta egondako praktika txarrak argitzeko aukera bat dela. Eta esan behar dugu praktika txar horiek sindikatu medikoak ordezkatzen dituen mediku batzuene aldetik egin direla Nafarroako gobernuaren onarpena Erekin, hain zuzen ere, Santos Indurain kontseiaria eta Carlos Artondo osasun eh, zuzendari orokorrak esaten ziguten labeko e, eh, salaketa eren garrantzia kentzeko soilik bikazu zirela. Eta hori erabiltzen zuten hain zuzen ere errealitatea izkutatzeko, beraien inakzioa mantentzeko eta eh, noski beti ere a posteriorei jarduteko. Beraz, esan behar dugu, ebazpen honek baduela esaldi garrantzitsu bat. Eta esaldi hori da, kasu hau ez dela bakarra izan. Eta gogoratzen baldin baduzue hori da zuzen ere lab sindikatutik esaten genuena. Lehenengo kasuaren arira esaten genun bazegoela aukera hau praktika orokor eta normalizatu bat e, izatea. Eta Nafarrako gobernuaren eh, onarpenarekin eh, egotea. Eta ikusita ebazpenaren edukia esan dezakegu hori gertatu edo konfirmatzen, konfirmatzen dela. Horregatik oso modu argian adierazi behar dugu, egoera honen atzean dauden arduradunak, beraien kargu guztiak utxi behar dituztela edo Etorkizunean kargu horiek ez dituztela izan behar.